Gorrotxategi komentatzen ditu, eta bueno, hori da oinarrizkoa nahi baduzu destifratzen hasi, alfabeto honetan PTK eta BDG ez dirala bereizten. Ja, Pedro eta Benito, P eta B ez dirala bereizten, edo ikur bakarra daukatela bietarako, ez da? Eta berdin bat Tomas eta David, T eta D, eta P, PB, TD eta K eta G. Bueno, orduan, hor jolastu zaitezke hoiekin, zuk nahi baldin badiozu zerbait esan nahi bat bilatu edo, badirudi zilegi dela batekin edo bestekin saiatzea. Eta aurkeztu duten moduan, ematen du propio aurkeztu dutela despistatzeko. Zeren bestela, gauza batzuk nahiko garbi daude. Esate bateako. Euskera konsideratzen baldin badugu baita bakarrik, batua dalakuan hemen hitz egiten duen Gipuzkera, orduan ez da oso ulergarria. Baina euskera oso zabala da, eta euskalki asko ditu, eta hiztegi handi badauka, eta hor hitz asko daude, ez da? Esate bateako, kebe da hemen zaraitzu eraz, baina gaur. Ez oain dela 2000 urte gaur. Sibereraz hebe, esaten dan bezala, hemen. Karo, zorioneku denek epe, zorioneku denak hemen. Ez da, baina te bat jarri dute hor. Zer da, despistatzeko? Bi balioak izan baditzake, te eta de, eta denek epe, zaraitzun, desde luego, ulertuko dute. Baina hori jakin da, zorioneko denak ebe, eta gaina, badu, esan nahi dut, etxe batean jartzen baldin bada, zorionek hori darraiona, denak hemen izatea, koherentea da benipi. Zentzuduna da, bai. Nik ez dut esaten, oain esango duten hau, benetako zea dela, baina, bakizu nola esaten den, sinon ebero, eben etrobato, ez da, bueno, atera daiteke testu txukun bat, itxurosoa, gero oidan edo ez da, beste gauza da. Baina esateko, tutik ez dugu ulertzen, manai oso arrero egite zaitzetik. Gorrotxatek nahi 11 buelta ematen dizkit, 11.000. Orduan, gero sartuko gea, ze motivazio egon ahal izan diren, gehiagizko zuhurtzi honen atzean, ez da? Baina zorioneko denak ebe, zorioneko denak hemen, oso garbi, irakur daiteke. Gero, azkeneko hitza, baitare, eraukon, K jarri dute, G jarri beharrez. Bueno, eraugon ez da ezerre, baina eugon, bai. Eta eraman, ateatzen dan bezala, edo eragin, zuk orotarikoan eugon baldin baduzu, eraugon, aukera bada, ez da, nahiko, bapatean datorkizuna burura. Eugon zer da, igan edo igoren aldaera bat. Ez dut arkitu ze euskalkitako badan, baina orotarikoan dago, sartuta begiratu. Eugon. Igan edo igo. Beraz, eraugon... Eraman goruntz edo. Eraugon izango litzateke iragan edo igaro. Igan, bale, ados. Baina orotarikoan dago, ez da, Eta orduan, hartzen duzu testu osoa, eta hasieran daukazu, zorioneko danak hemen, eta azkeneako daukazu, igaro. Eta tartean daukazu, garri, igaro. Koño, izalda euskera. Gero ikusiko dugu tartean zer dan, zer izan daiteken edo ez baino. Eta denek hemen, edo denek ebe horren ostean, eki hori eki edo egi izan liteke. Ekirate. Ekirate, edo egirate. Biak izan litezke. Edo ekirate. Irate, te bukaerak, ti bukaeraren baliokideak, Nafarroan eta Pirineo aldea. Espelde daukagu, epelde, ez epeldi. Hori da hemen ezagunago dantzea bat, baina te bukaera hori, iratiren ordez, eulaten dago, estelerrin, toponimoa. Ekirate, izan daiteke izen bat atzetikan posesiboa dator. Ekirateren. Ekirateren otirtan,
ezeagarri, igaro. Hori, esan daiteke, ez dugu tutik ulertzen urteterdi horri begira egon da gero? Atxalde batian orotarikoakin ikusten den, bueno, Honek elikatzen ditu zalantzak, neri badauden zalantzak. destifratzea baino zailago itezait beste hori destifratzea. Eta hor sartzen gea nik uste Iruña beleiakin. Bum. Horrelakoek ikusi ditut nik sareetan asko, jende asko kaipatu du. Claro. Eta orain zer? Orain ze pasatzen da. Osea, Iruña beleian baliotzutenak, oain hasten baldin bagea, bedeinkatzen, hau edo bestea, karo, handaude besteak atzian. Osea, pasaleike, ikusi dezu, baina irakurri testua. Gero, zer dan bakoitza, ja ez nahi sartuko zetik, hitzak aldatu lehizke, baina zuek ez aldezue, baina entzun seguru baietz, klipak eta hola izateia, ez da egiteo, Mexikon eindakuak, edo Albazeten, edo zeak, bertako hitzak erabiliz, ezer ulertzen ez dezuna, baina Espainola jakin da. Bai. Espainola da, baina ez dezu ezer ulertzen. Ez dezu ulertzen hitz guztiak, bereziak, edo txokokuak, edo direlako, ez da. Hau antzeko bada, baina egitura, nik hemen daukat, ikusita gainea, abegi honeko edo ongi etorriko agur bat, edo zean modukoa dela, ni pixkat paralelismo bat egiteko testu bat preparatuet. Ikusteko zer izan daitekeen, ez da? Eta, pixka bat, arbelaiztarrei omenaldi xume bat egiteko, ez? Pentsa, Zubieroko jatetxeko atian jartzen badu. Zorioneko hemen dena. Hilarioren otortutan gogoan garri igaro. Bai? Eta guain, irakurri jartzen duna. Zorioneko... Denekebe ekirateren otirtan ezeagarri eraukon. Igaro. Ez dut esaten hori danik, Ui. Hori danik, baina egitura hori esatea, euskararen antzik ez duenik, nik ez dakit nola esan daiteke.